Lehenengoz eta behin esan behar dut azaroaren 18an Bilbon hemen bertan eta egindako hitzaldi hartan nik esan nuen duela 35 urte haustura demokratikoa egiteko aukera egon zela, haustura demokratiko hori beharrezkoa zela estatuak, Espainiar estatuak ez dituelako Euskal Herriaren eskubide nazionalak errespetatzen, eta hori esan nuen gaur egun ere haustura demokratiko hori ezinbestekoa izaten jarraitzen duela, benetan eta eskubide nazionalak, Euskal Herritarren eskubide nazionalak errespetaraztea nahi baldin badu. Parlamentari batekin zer esanik ez beste edozein pertsonarekin, ez? Eta alde horretatik esan behar dugu oraindik eta batzuentzat ezker abertzalekoak garenontzat baldintza demokratikorik ez dagoela joko politikoan lehiatuan izateko. Hori salaketa hori egin nahi dut. Eta horrekin batera ere eskertu nahi dut egun hauetan eta beraien elkartasuna adierazi didaten pertsona guztiei. Eta batez ere eskerrak eman nahi dizkiet nik orduan egun hartan esandakoarekin bat egin gabe pentsatzen dutenak esateko eskubide osoa dudala eta errespetatzen dudala esandakoa. Galderak izan dira batez ere ea zer esan nahi duen. Eta horretan eta ere esan behar dut. Ea nik esan nuena adierazi nahi nuen edo beste batzuk idatzi zutena, nik esandakoari buruz idatzi zutena esan nahi nuen. Eta nik argi eta garbi esan dut zer adierazi nahi nuen nik, eta horrek zer ikusirik